Loteria tokatzea zaila da, baina zailago oraindik zure hiritik ihes egitea eta dezimo erosi zenuenarekin saria ez banatzea. Donostik egungo ibel batekin jaso nau. Lotarako toki bat behar dut. Ane izeneko batek pisua alokatzen du Egiako auzoan. Hilean 1200. Momentuz ondo. Atsegina dirudi. Ordu 2 barru geratu gara. Duke de Mandaskalea, 7. Jende asko izorratu dut, baina norberak bere aukerak aprobetxatzen jakin behar du. Garaiz nabil. Hemen da. Etxea ez dago gaizki, eta gainera hanen eskalaia da. Donostin zer egiten dudan galdetu dit. Bururatu zaidan lehenengoa esan diot. Donostiarra naizela, baina independizatu nahi dudala. Firmatxo bat, eta listo. Jende asko izorratu dut, baina norberak bere aukerak aprobetxatzen jakin behar du.